Laurogeigarren hamarkadan ekin zion ibilbideari Aretxabaletako herritar talde batek. Aretxabaletan euskara normalizatzeko helburuarekin. Jasone Gorroñok ondo ezagutzen du ibilbide hau. Izan ere, betidanik izan du lotura Aretxabaletan euskara sustatzen duen herri ekimenarekin. Hasiera batean, Beinke izena zuen euskara elkartean. Gaur egun, Loramendi euskara elkartea dena. Izen zen, pixka bat AED sortu zen, pixka urte batzu lehen hau, eta AED-en bultzakadatxo horrekin, pentsagoen Atxabaltan bez zerbait sortu bidala. Pena bat izen arren, ze guzurre muten dugu Euskal Herrixen Montobi euskera elkarte bat. Osea, Espainia mailan ez dugu berdera elkarterik, baina hemen pentsagoen bigorrezko zala, ordurako ikastolak eta martxan eusen, jente gaztiea euskeraz ikasten hasitzeuen, baina gero eguen beste esparru handi bat, gainera erabilera bultzatzeko eta bizi alizateko euskeraz, ezta. Eta orduen hortik urte hauen, hasi egitzen talde bat sortu zen, bilera batzuk hartu eman batzuk hartu ondoren, handik denporaldi batera, pentseu zen, deialdi bat itxi herri guztiei, eta alkartu gitzen, 1985 abenduan, alkartu gitzen nor laboralak euken lokal baten, eta deialdire, etorri zen jende mordo bat, 80 lagun ere olako bat etorri ziren. Eta 80 lagun horretatik, gehien bat dia bazkide izan elkarte barri hori sortzeko, eta gero, hasierak izen ziren oso politek gainera, oso politek, baina dana zen eratu bako gauza bat, ez, esan danok provisional mailan, danok borondatez alkartzen giten iaia astero, eta gero hasi zen forma emuten, erabaki gauen estatutu bat atzuk ataratie, AEDek lagundu euskun horretan, eta eratu zen talde bat, eta bazkidiek, eta baleloko ekintzak euskararen egunean antolatzie, eta gero hainbat ekintza joan ziren handik aurrera. Hemen egon Euskal Herrian euskaraz bez, sortu zen hemen arrasate inguruen. Ni horietako bilera batzuetan egon nintzen, baina ez zauen sortute herrixek, igual bihar bat herria hondizetan da egongo ziren, baina hemen Atxabaltan ez zauen orduen gerora egon zan arren Euskal Herrian euskarazeko taldie. Baina bai egon zan movimentu bat, adibidez, lehen gau eskolak deitzen zirenak, ez da? Osea, ikasketatik kanpo edo ikasketatan neuen zenak eta guri izen ezkero, eta hori borondatezko jentiekin izan, hasigitzen talde batzuk lehenengo ikasten, ze, klaro, geube alfabetatu bari egingo zen. Eta beste batzuk, gero handik apur batera, ikasitakue gutxi hauek izen nahi erakusten, eta hori borondatezko historia bat izen zen, zentzu horretan, egon zen movimentu bat, baina hola eratuteko talde bat ez zegoen. Izen ziren oso urte politik izen ziren, ze gainera etzan Loramendi bakarrik, Beinke momentu hartan bakarrik sortu. Iaia parien izen zen, murrukixo antolatu zen, osan montau zen, Amiloetx orduen zen talde ekologikue, eta ez dakit, egon zen, ez dakit, herrixe oso bizirik ikuste zen. Nik uste dut epoka bat izin zala, Euskal Herri guztien, herri guztietan nik uste dut sormen momentuk izan zirela. Eta egon zen movimentu, eta jentien onarpena, bier bada, iaia geixenok ebitzen gauza erdixetan, hori paseta zen, baina Nahiko aktiboa errixa. Eta ordu, oin be bada. Atxabaltako optatu hauen, momentu baten, eskola Loramendi ikastolak indako batzarrera orokor baten, egon ziren denbora handiko hausnarketa izan zen jente askoren aldetik, baina erabaki zen, asamblada horretan, erabaki zen publifikatzea. Loramendi ikastola, publifikatzie eta jentie geratzie kurtze berreskola. Eta erabaki horren ondoren, bertan, egon zen planteamentu bat,
zelabait Loramendi ikastola, bai hori da, Loramendi ikastola etzala bakarrik ente bat, berez hor jente pila bat egon zala, ondasun batzuk bai uzela, eta zelabait jode hori aprobetxoen bizala, hori izin zala edoze modutan itxi. Eta eskaztu zan, zergatik jente hori, Loramendi ikastola lanen ibiliteko eta bazkidetza bat eukela, eta jente hori zergatik ez, behintzat hor dauen potentzial humano hori, pasaudele, zer onerako ez. Eta proposamen nahi zen zergatik ez apuntau euskal taldien, momentu hortan behin kezala, eta unifikatzie. Orduen onartu izan, eta hori onartu zanien, izan da behineko talde bat, osea, ordura arteko Loramendi eta ordura arteko behinkeko jentie batzarrak ja desegin ziren, eta arduradun batzuk jarri ziren. Batzuk Loramendi ikastolakuek, beste batzuk Kurtze Berrizkolakuek, beste batzuk behinkekuek, eta beste batzuk almenekuek. Orduen, behineko talde bat izan, eta egon zan funtzionetan, bai aixe urtebete izen zan, zerbait gutxitxu hau, baina urtebete ixe, eta erabaki izan, gure hauenak apunteti eta Loramendi ikastolako jente asko, apunteu zan momentu hortan behin kezan horretara, eta izen aldatu zan. Zela Loramendi azkenin izendan erreferentzia bat aretsa batetan, bai euskal taldie, bai Jesus dantza taldie, ikastolie eta hainbat taldek eukien Loramendi izena, erabaki izan euskera elkartipe Loramendi hartzie. Eta ordu itxi izen zan, unifikau zienien bi erakundiek. Hasi ziren berreskuratzen San Miguelak. Eta inzan hemen eskontza bat, eskontza 1800-1900-eko eskontza bat moruen. Eta eskontza horretan parte hartu hauen herriko jentiek, izen zen bun bat oso gauza polite. Eta urrengo urtien izan bataio bat. Eta bataio gauza bere izen zen. Da bataio izanien, Loramenditik, pentsago orduen behin kezana, zan gauen zergatik ez du urteten, geupe, presentzia bat euki, euskararen inguruko historia horretan, presentzia bat euki. Akorretan zipini gauela mai bat, gaztaiekin eta zagardauekin eta ardauekin eta hola, horrein batzok ize dauen lekuen, eta gentie eskaintzen, borondatez, gaztaie, ez dakit, presentzia bat moduen eukiteko. Eta gero, hortik aparte, gero hasitxe hauen udaletxien be, hasi ziren jai batzorde bat antolatzen. Jai batzordia antolatzen zen, batez be, kudeatzeko jaixek. Momentu hartan ziren Andramaixak, gero izen ziren San Miguelak, eta ezer handi gehiago ez, baina, bueno, beste egun bat, baina oso politi izan zen, ez torte zen, alan alkartzen gitzen dan, eta tipe, torte zin gaztetxeko gaztetxie zabaldu barri euen, eta martxa oso politi euken momentu hartan gainera, eta gaztetxeko jentie, eta gero kuadrilla bakoitzeko igual batzuk, eta gero taldietakuek, bai Loramendikuek, eta betzentatun burgixotik betorti ziela, jente pila bat joate zan. Eta horietako baten, urte hauen, olako bilera baten urte hauen, zergatik esan San Migueletan, ospatzie erromedixi esaten zan, erromedixi ikia. Eta zezan erromedixi ikia, batez bezan puestuek jartzie, baserritarrenak eta hori dan hoi, o artizauenak, eta ointxe dan moduen, orduen zizete zan txikitsu haue, baina hasi zan nolakin. Eta gero eskatzen zan jente guzti joati baserritar jantzike. Eta horietako, zela hori ja montetan hasite hauen, gut hartien igual bertsolarixek eta bekartzen gituen Loramendi, behinke moruen momentu hartan. Baina ja Loramendi sortu zanien, pentsau zan hori dantzataldi egitie eta urkestie San Migueletan. Eta orduen izen zan, jente talde baten artien antolatu zan hori, Arrasateko Jose Ramon Bitoriak inauen musikie, eta hemen Loramendi dantzataldien arteko jente batekin, pausuek, neurrixek eta historia guztien montu zen, da antolatu izan. Eta orduen deialdi bat izan zen, jenti parte hartzeko. Eta, jente asko etorri zen.
jente asko etorri zaila lehenengoko urtetik, baina gero geruta gehiago. Eta urti pasau bala, alia huitzen momentu baten, bueno, ja ez gekizela zelan montaue. Baina ez bai, jenti parte hartu gauen. Helburu esan hori oso popularra izati eta dantzan inal izati edozen momentuetan, baina egiz izan da, gelditu da San Migueletan hilen dela bakarrik. Baina beste dantza asko moduen, klaro. Hombre, hasiera bateko izen zen izugarrizko ilusi nue. Bueno, eta gerora be bai. Pasetan da gauza guztietan, pasetan dana indarra galtzen doiela sarritan, eta ostera bultzadatxo bat emute jako. Loramendi sortu zan dien benke egon zan, 86-tik, 14 arte. Bai, hori da, bueno, 13 arte, bai, 14 arte esan egun. Eta tarte horretan funtziona gauen, baina hortik aparte, hausnarketa pila bat, konturatzen ginen, ez zala hain erresa be, ezta. Suposatzen da, jentiek denporalditxo bat indarrez egonen arren, gero alde egiten dago, eta gero estera barrizek etorten di, eta joiek euki hauen. Baina, bueno, bastante ondo funtziona gauen, da gero ja, Loramendi sortu zanien ostera, Loramendi moduen be, kriston indarra emun jakon. Eta hor urte oso onak begon ziren, baina esatotzut, gauza guzti moduen, gero galtzen doie, eta sarritan errelebo falta, ez tozu jakiten oso ondo, betik egon garenok horre egon garelako pasetan dan, edo lan izen bidan, eta jentia animetan gauen, eta egiten gituen ekintza mordo bat hori aurrera erueteko, baina betik askotan izaten erripikapenek. Eta jentiek garai baten erantzute hauen kursillo guztietara eta historia guztietara etorte zan. Baina hori arlo guztietan galdu ja. Baina nik uste dela gaur egungo bizimoduen poderio ez bai. Lehen ezberdin esan, eta nik uste dut hor badauela tarte bat toki guztietan pasau dana, jentie bere bizimodue erueten dauela, eta gauza horretara implikatzi asko kostetan dela. Tristi da, hola, nibiri gerra ez da, ondi honbe, baina, bueno, pues ez kesto beste remeixek. Ez dakit, ez. Nik uste dute, hombre, burutik petxa pasau niri. Kendule ikenik. Baina, bueno, seinale hona igual izango ditzake, ez dakit. Bai, batzutan bai. Banaka batzutan. Bai, orduen murrukizon, mendiko historietan, mendire joaten gitzen, hemen Loramendi ningiko zen danok. Eta ezke garai hartan horrepe kriston indarra hartu hauen, murrukizo sortu zanien, igandero alkartze gitzen hor lehen plazaparien eguen toki bat, pergola diketa zu akordeko zara pergolakin, holako zerra handi bat egon zan hor. Hori da, eskinatxo hartan. Hor alkartzen gitzen, zezaten butzut, 30 lagun alkartzen gitzela domekero, eta horrepe indarra handi hartu hauen. Amilotxek gutxitzu hau ja hor, jente, bestekit, kontzientzia hau ekologiakin eta igual gehitzu hau, baina bai, izen zen oso momentu politik izen ziren, jente asko mobilote zena. Betez, ez da, betetzen, baina euskeraz bizitzie da. Helburua imaginau, nunga zen. Hombre, betetzear bai, espero dot. Berez, euskera menperatzen dauen, baina askoz begiz, jente gehiago. Baina ni zalantza dauket gutxiok esete dauen iten, Horke hor bai egun da kriston aldaketa. Egoin urte batzu dela, hemen kalen aurkete bat inzan, eta nazak horretan zenbazan ezagutzie, baina erabilera eguneko 60 euen, Ni oin ez dakit 20 urte dela, esatu uste, 15 urte dela, esatu uste gaur egungo egoera txabaltakue, eta hankaz gora jaustenaz. Hombre, niretzako izen da oso betegarriz, ez esan gotzut. Sinistu itxena hoen da.
Zentzu horretan oso gustora. Eta, aldan lekutan parte hartzen da, baina, oin beste jente badu gainera. Eta, klaro, horrek egon bidea, porque ni dauke 35 urte. Orduen, klaro, parte hartzen da, baina, beste modu baten. Beti prest, bai, baina...